Bueno, ea gaur irakasleak zer esaten digu. Beitu, izaki bizunak lainduko ditugu. Ze ondo, ea? Baina esan digu arbelan kopiatzeko. Eta izaki bizunak nola idazten da? Nondik hasten naiz? Nire kideak hasi dira eta azkar doaz. Ziurrenik beraiek ondo irakurtzen dutela izaki bizidunak. Zer jarriko ote duen? Nire kideak idazten, beti azkena naiz. Zer jartzen du hor? Ez, kakazarra. Berriro. Zer jartzen du hor? Ez. Badator irakaslea. Ikusiko du ez detela ezer egin. Ai. Ai, ama. Eta nire kideak bukatzen ari dira. Bueno, txirrina jodu, eskerrak. Ez? Irakasleak esan dit gelditzeko berriro ere patiorik gabe. Kakazarra. Ez dut inoiz ikasiko. Ikasle honekin zer egin ez nekienez, beste irakasleengana jotzea erabaki nuen. Haiek adur ikaslearekiko zuten ikuspegia ezagutzeko. Koldok, gaztelaniako irakasleak, aurra desastre hutsa zela adierazi zidan. Adur? Desastre. Alper galanta, ez du ezertxo ere egiten. Erantzun honek lagundu ez zidanez, zentzuzkoena laguntza taldearengana jotzea izango zela erabaki nuen. Ikastetxeko petearekin adurren inguruan hitz egiten nengoela, irakurketa eta idazketako zailtasunen berri eman nion. Honek, alferra izan baino, agian dislexia eduki lezakela adierazi zidan. Nik, ez nekien hau zer zen ere. Beteak dislegi elkartearen inguruan hitz egin zidanez, honen inguruan informazioa bilatzea erabaki nuen. Dislexiaren inguruan ere informatu nintzen, honela, adurri nola lagundu ikasteko. Bueno, beste egun bat. Ez paperekin dator. Berriro irakurtzea ez, mesedez. Ez, bueno, laguntzarekin agian, baino beitu. Koloreekin banatu dizkit galderak, eta erantzunak nun daude markatu dizkit. Horrela halko dut, ziur, nire kideak bezala. Gainera irakaslea laguntzen dago. Espero dut ondo egitea. Bai, ondo, jarraituko dut lanean.